Izaro, gure lana ez da galduko, ezer ez da galtzen mundu honetan. Ur tanta ikusi ezinak izanda ere, itsasoa osatzea lortzen dute. Bai, bai. Alaia, euskara da euskaldun egiten gaituena. Bada, Diego, Euskararen eguna egunero da. Aimar, hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek hitz egiten ez dutelako baizik. Ba, orduan euskaraz hitz egin behar dugu. Baina denek eman behar dugu zerbait, gutxi batzuk dena eman behar ez dezaten. Arrate, pausorik pauso, berbarik berba. Gorka, euskara ez du ez ama ez aitarik guk zaindu beharko. Kasu hartu behar dugu. Gure herrian laino dago, euskaratik haratago. Behar zaitut inoiz, baina euskaldun ta hiztun nago. Egunero euskararen gurpilean. Lagunak, bihotzez ikasten dena ez da inoiz ahazten. Gailurra non, euskara han. Ni ere euskaraz. Infinitu, Jose Antonio Ormazábal. Zenbat ur tanta daude itsas zabalean, zenbat izar zer urdinean, zenbat letra liburuetan, zenbat minutu ote ditu mundu zahar honek. Infinitu! Zenbat malko isuri dira sufrimentuaren ontzitik, zenbat musu banatu dira maitasunaren kutxatik. Infinitu! Baina infinitu, zer dakizu? Malkoak ur tantak bihurtzen direnean, minutuak letra eta izarrak musu, infinitu zenbat den orduan jakingo duzu. Lagun bat, Kirmen Uribe. Bada gorroto dudan lagun bat, zuhaitzean gora igo nahi dudanean, ez, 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 hobeto ez, esaten dit. Lapras, eroriko zara lurrera. Bada gorroto dudan lagun bat, futbolean jolastu nahi dudanean. Ez, ez, hobeto ez esan dit. Ipurdi azpitik sartuko dizute gola. Bada gorroto dudan lagun bat, gustoko neskarengana hurbiltzean, ez, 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 hobeto ez, esaten dit. Ez du zurekin nahiko bera. Bada gorroto dudan lagun bat, anai txikiari musu bat eman nahi dudanean. Ez, ez, hobeto ez esaten dit. Ernatuko duzu umea. Bada gorroto dudan lagun bat. Lagun horren izena lotsa da. Ez, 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 inola ez, esaten diot gauero. Bihar, bihar ez dizut kasurik egingo. Liburua, Kirmen Uribe. Behin amak azokara eraman ninduen. Han txito bat erosi zidan. Txitoa kartoizko kutxa batean zetorren. Amak nire eskuetan jarri zuen kutxa. Senti nezakeen nire esku ahurretan txitoaren hanka txikia. Liburua horixe da, kartoizko kutxa bat, barruan zerbait bizia duena. Ni euri tanta banintz egingo nuke zure sudurrean txirrin. Lurrera erortzean salto eta hodeietara joango nintzateke berriz. Hiria, Jose Antonio Ormazábal. Semaforoa kukuka, hiru kolore kenuka, anbulantzia oihuka, niu, niu, niuka. Motor beltza urruka, burrun, burrun, burrunka. Auto guztiak marruka, ziu, fiu, fiuka. Ilargia kulunka eta maitemindua musuka. Ogia eta ura, Jose Antonio Ormazábal. Hau, hori, hura, edaririk onena iturriko ura. Hemen, hor eta han, ogia pan, ebaki eta jan. Amak esaten dit isilik zaudenean politagoa zara. Baina sukarrekin gaixo nagoenean, ipintzen dit eskua kopetan eta begira zer esaten didan. Hara, ez al daukazu hizketarako gogorik? Ez al zaude ondo, Garza? Nik ezin dut ulertu, zergatik nahi ote nau ama gaixo nagoenean berritsu eta ondo nagoenean mutu? Beltzak ez dira ongi bizi zurien artean. Ez al dituzu ikusi zeure etxeko atean? Iruditzen zait, askotan hobeto bizi dela txakurrak atean. Guztiok berdinak garela esaten dugun bitartean, gezurrik eta goserik ez da falta gure gizartean.